Europar Batasuna eta Espainiar estatuko politikak salatzeko helburuarekin 200 lagunetik goti Euskal Herritik abiatu ziren Melillaraino karabanan. Gaur agerraldi egin dute, mugak zabalduz ekimenaren baitan eta valorazio positiboa egin badute ere, deialdi egin dute herritarrek antzeko ekimenetan parte hartzeko. Uztailaren 14an abiatu zen Bardiako tiro eremutik mugak zabalduz karabana eta Madril, Sevilla, Algeciras, Tarifa eta Malagan ibili ondotik Melillako esian bukatu zuten ibilbidea. Hainbat kale eta plazetan inolako salbuespen eta murrizketarik gabe pertsona migratzaileen giza eskubideak bermatuak izan daitezela aldarrikatu dute. Bertzeak bertze, atzerritarren internamendu zentroen aitzinean, Melillako harresiaren ondoan edota Almeriako negutegietan izan dira. Gaur egin dute Iruñean agerraldia karabanaren balorazioa positiboa izan dela helarazteko eta aldi berean salaketarekin segi behar dela aldarrikatzeko. Politika hauek zapalkuntzan eta giza eskubideen urraketan oinarritzen dira. Eta bakarrik pobrezia, etxipena eta milaka pertsonen heriotza sorrarazten dute. Azken finean, Europar Batasuna eta Estatu Espainiarreko migrazio politika hau amaitu behar dela exigitzen dugu. Bai politikoki, nola gizaldekoaren aldetik guztiz lotsagarria delako. Karabanan migrazio prozesuetan emakumeek duten protagonismo ere plazaratu nahi izan dute pairatzen dituzten biolentziak eta lan zapalkuntzak salatuz. Egitura patriarkalek emakumeen mugimenduak eta erabakitzeko aukerak murrizten dituela salatu arren, horren aurkako borrokari ere babesa eman diotela adierazi dute Iruñean egindako prentsaurrekoan. Melilla eskubiderik gabeko hiria da. Arrazakeria soziala eta instituzionala eraikitutako gizartea non okupazio militarra eta poliziala jabetzen den. Hiri horretan giza eskubideen urraketa sistematikoa ematen da harresiaren bi aldeetan. Eta horrez gain, hainbat enpresa eta lobik harresiaren negozioaz irabazi handia jasotzen dituzte. Emakume zamarien kontrako indarkeria poliziala sistematiko baten lekukoak izan gara. Karabanaren aurka ere hainbat inposaketa eta oztopo pairatu ditugu. Gure karabanan herrialde eta nazio ezberdinen arteko elkartasun sareak indartu egin dira. Lehenik eta behin karabanako parte hartzaileen artean. Beste aldetik askatasunean, justizian eta elkartasunean eraikitako gizarte baten alde lan egin dutenen artean, ibilbideko hiri guztietan. Eta nabarmentzeko eran Melillako biztanleekin haiekin amankomuneko martzak eta salaketak egiten izan garelako. Karabanak jarraipen eman dio 2016an Greziera joateko burutu zen ekimenari, zeinetan pertsona errefuxiatu eta migratuen aldeko ekintza burutu zen. Esperientziak kolektibo parte hartzaileen arteko lotura indartzeko balio izan duela adierazi zuten, eta urtengoa bezalako karabana gehiago ere martxan jartzeko asmoa iragarri dute.